Bai, kalte handia egin du. Esaterako ba hor apaizak asko religiosoak eta gutzaiak ez dakit. Pederastia eta asunto horrek, ez da, hori asko etorri. Horrek, hori izan diken, hori dau, izan egin, fediaren kontrakoena da, hori. Aur batei olako kaltea ikia, hori nun sartzen da, nun goe bajer, hori evangelion kontra da bera bat. Eta hor duen, kiliko lo balima dago bat, erregio fedean egola balima da, bazen, hau dana kontu edek, utzitzen du. Ondo oinarritu balima, ez, superatu egiten du eskandaloi. Ondo oinarrita, merdo, esparako, esango du, bai, eta eskandaloa beti izango dituk. Jesusen garaian, eta guen, bai, eta Jesusen bere ingurukoak zeintzun, Judasek. Bueno, ztio, bata Pedro zeintzun. Bueno, ztiok, baina, ez du justifikatzen horrek, hori, paisak hola horre jose, eozin diela, monja, eozin dala, hola, holakotan, ez daude betokian. Horrek utzi indar dut.